Bideo honetan, ikasle bakoitzak bere kopia izan dezan lan bat nola sortu azalduko dugu. Horrez gain, hori zuzentzeko errubrika bat erabiltzen ikasiko dugu. Lehenik eta aurreko bideoan azaldu bezala, ikasgelako lanera etorriko gara eta sortun klik eginez lan berri bat sortuko dugu. Izena eskatuko digu, guk prozesuen orria deituko dugu lan hau eta jarraian argibideak idatziko ditugu. Helburua ikasle bakoitzak egin beharreko lanaren kopia bat izatea baita, gehitura etorri, Google Driveen klik egin eta gure unitatean aurrez prestatu dugun txantiloi edo eredu bat aukeratuko dugu, dokumentu hauxe eta txertatun klik egin. Hau da interesgarria, beranzko gezitxo honetan klik eginez, kasu honetan egin ikasleentzako kopia bana aukeratuko dugu. Jarraitu beharko dugu aurreko bideoan azaldutako atalak betetzen. 10 puntutik kalifikatuko dugu, epemuga bat ezarriko diogu, oraingoz ez dugu gairik aukeratuko, eta bai, kasu honetan argibideaken klik eginez, errubrika bat sortuko dugu. Ez dugu lehendik egina, beraz sortu argibideaken klik eginen dugu. Honek errubrika bat idazten joateko txantiloi bat irekiko digu. Ikasleek argibide hauen kopia jasoko dutela adierazten zaigu lehenik. Puntuazioak erabiliko ditugunez aukeratua utziko dugu. Nola ordenatuko diren ere aukera dezakegu, gorakorrean edo beherakorrean. Guk beherakorrean utziko dugu. Eta irizpide desberdinak zehaztu ahal izanen dira. Lehenbiziko irizpidearekin ekintzak baloratuko ditugu. Azalpen bat gehi dezakegu edo zuzenean puntuazioetara etorri. Puntu bat emanen diogu mailarik apalenari, eskasa deituko dugun mailari, eta azalpen bat idatz dezakegu. Maila desberdinak paratuko ditugu. Normalean errubrika batek 4 maila bereiziko ditu. 1, 2, 3 eta 4 puntukoak. Lehenbizikoari eskasa deitu diogu, bigarrenari soila deituko diogu, hirugarrenari ona eta laugarrenari aurreratua. Hau adibide bat besterik ez da. Eta orain maila bakoitzari azalpena gehituko diogu. Eskasa mailari dagokiona, soila mailari dagokiona, ona lorpen mailarena, eta azkenik aurreratuari dagokion lorpen mailarena. Interesgarria da ohartzea 4 puntu esleitu dizkiogula mailarik aurreratuenari eta gure rubrikak guztira eta oraingoz 4 puntu dituela gehienezko kalifikazio. Irizpide gehiago gehi ditzakegu. Edo agian bizkorrago eta lana errazte aldera hau ezabatu eta sortutako lehenbiziko irizpidearen kopiak eginen ditugu. Irizpidea bikoiztuz. Izena aldatuko dugu, materialak idatziz kasu honetan, eta azalpenek ez digute orain balio aldatuko genituzke. Kasu honetan eta adibide bat besterik ez denez utziko ditugu azalpen hauek. Berriz ere irizpidea bikoiztuz, beste bat idatzen zake, eta lorpen mailak aurreratua, ona, soila, eskasa eta haien puntuazioak berriz ere hemen izan. Hirugarrenez bikoiztuko dut eta honi deskribapena
deituko diot, eta komeni da ohartzea orain nire errubrika guztira 16 puntutik dela. Irizpide bakoitzari gehienez ere 4 puntu eman dizkiodalako. Irizpideren batek pisu handiagoa izatea nahi banu, hemen klik eginez, kasu honetan bikoiztu ahal dut. 8, 6, 4 eta 2 puntu emanez lorpen maila bakoitzari. Eta nire errubrika 20tik izatea bilakatuz. Gorde eginen dut. Lana sortua gelditu da eta hemen errubrika begira nezake ikasleak ikusiko duen moduan. Hau da, irizpideak eta maila desberdinak eta haien deskribapenak. Modu honetan ikasleak garbi dauka zeren arabera kalifikatuko zaion egindako lana. Amaitzeko lana gorde liteke edo programatu. Ikaslearen kontuan gaude orain, bai emailez mezua, bai Classroomen zuzenean lan berri bat argitaratu dela jasoko du. Lan horretan klik eginda, batetik hemen bere dokumentua aurkituko luke eta bertan klik eginen balu, dokumentu horrek izen berri bat hartuko luke. Irakasleak emandako prozesuen orria izenburua, baina horren aurretik ikaslearen izena agertuko litzateke. Ez du ikasleak izendatu behar, izena berez emanen dio Classroomek irakasleak ikasle bakoitzeko kopia bana sortu baitu. Adibideko izena ez da sobera adierazgarria, baina ikasle baten kontutik bere izena-bizenak agertuko lirateke hemen. Ikaslearen lana emandako txantilloia betetzen joatea da. Ikasleak urratsez urrats prozesuen orri hau betetzen jarraituko luke eta dokumentua itxi eginen luke. Benetan interesgarria da ikustea irakasleak atxikitu dion errubrika nola ikusten duen ikasleak. Zehaztasun osoz baitauka hemen, bai deskribapenak, bai lorpen mailen izenburuak eta bakoitzak dauzkan puntuak eta bai deskribapenak ere. Ekintzak, materialak, tresnak deskribapena, irizpideetarako kasu honetan, eta badaki bere lana 20 puntutik kalifikatuko zaiola. Egia da, adibide honetan errubrika ez dela batere konpetentziala, gehiago da egiaztapen zerrenda bat. Ikasleak lana egin eta entregatuko luke. Erantzkin bat bidaliko dela jakinarazten da, hau da, oraintxe bete duen txantilloia, eta entregatu berretsiko du. Irakaslearen ikuspegira etorrita, lana ireki eta ikasle batek entregatu egin duela ikusten du. Bertan klik eginez, ikasleak emandako lana bera eta hemen eskuinaldean errubrika betetzeko aukera dauka, bai? Ikusten denez, kalifikazioa edo lana 10 puntutik izanen da, baino errubrika 20tik. Ikusiko dugu Classroomek oso bihurketa erraza eginen duela. Ekintzak 3 puntu emanen diot, ona. Materialak 4 puntu. Tresnak lorpen maila soila aukeratuko dut. Eta azkenik deskribapena lorpen maila aurreratua. Ikusten dugunez, atalez atal kalifikazio bat ematen du eta honek 20 puntutik 17 ematen duen heinean
10-tik 8,5 da ikasleari dagokiona, eta iruzkin bat idatz liteke eta lana itzuli. Errubrikaz emandako balorazio hori ikusten dugu hemen dagoela eta dokumentutik beretik itzuli dugunez, kalifikatuen sailera pasako da. Amaitzeko, ikaslearen ikuspegira berriz etorrita eta lana irekita, ikusiko du irakasleak atal bakoitzean eman dion kalifikazioa, hau da, errubrikan zein lorpen maila aukeratu duen irakasleak. Banan-banan eta guztira lortutako kalifikazioa. Horrela, ebaluazio prozesu garden eta garbi bat lortzen da errubrikak erabilita. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.